Ikasi maiteak, gaurkoan errestaurazio sistema politikoaren kausa eta ondorioak aztertuko ditugu. Eta azpimarratuta ikusten duzun bezala, 1988, 1989 eta 1997ko krisietako kausak eta ondorioak aztertuko ditugu. Guazen lehenengoarekin. 1988ko kausak. Kuba eta Filipinetako altxamendu independentistak gauzatu ziren eta honek ondorio latzak izango zituen Espainiarentzat. Alde batetik daukagu Jose Martí eta Jose Rizal hauek izango zirela Kuba eta Filipinetako altxamendu hauetako buruak. Gainera, Amerikako estatu batuek egoera hori baliatu zuten eta Maine itsasontzia hondoratzearen aitzakiarekin gerran sartuko ziren. Gerra hori gainera Espainiak galdu egingo zuen eta ze gertatuko zen. Pariseko hitzarmenaren bitartez, alde batetik Filipinak, Guam eta Puerto Rico, Amerikako estatu batuen esku geldituko ziren. Eta gainera, Espainiak ikusita ezin ziola egoera horreri aurre egin, hemen ikusten dituzuen Marianak, Karolinak eta Palau Irlak Alemaniari salduko zizkio. Bestalde, ondorioetan, aipatu behar dugu, nola kolonien galera honek etsipen kolektibo bat sortu zuela, Espainiako gizartean. Eta hor, aipatu behar dugu alde batetik 98ko belaunaldia, hemen ikusten dituzuen idazleak izango zirela, adibidez, Pío Baroja, Unamuno, Machado, Valle Inclán, eta hauek, islatu zuten beraien obretan Espainiako egoera sozial eta politikoa, beraiek arduratuta zeuden egoera horren inguruan, eta hori beraien obretan islatu zuten. Eta gero bestalde batetik daukagu eraberritzen mugimendua. Eta honen buru izango dugu, hemen ikusten dugun Joaquin Costa, Valentziarra, Eta honek kritikatuko zuen sistema kanobista eta hau kolokan jarriko zuen. Jarraian, 1909ko krisiaren kausak aztertuko ditugu. Hemen hitz behar dugu Melillako gerraren inguruan, eta ze gertatzen zen, Espainia zegoela Melilla inguruan hor ustiatzen, mugituko dut hemen, hau, dezazuen, meategi batzuk ustiatzen, ezta? Kabilek egoera hori beraien lurrak ustiatzarena ez zuten onartu, eta eraso egin zioten espainolei, ez? Eta hemen adibidez, bertan lan egiten zeuden 6 espainiar hil egin zituzten. Hor egongo zen orduan, Espainiorren erantzuna, baina Barranco del Lobo izan zen sekulako porrota espainolentzat. Orduan, honi nola erantzungo zion Espainiako gobernua? Maurak egin zuena izan zen tropa erreserbistak mobilizatu zituen, eta honek ekarriko zuen, orain jarraian azalduko dizudan bezala, Bartzelonako aste tragikoa. Orduan, hemen daukagu gobernua, Maura izan zela erabaki hori hartu zuena, eta esan dizudan bezala Bartzelonako aste tragikoa ekarriko zuen, hemen ikustezakegu. Ze gertatzen ari zen? Gertatzen ari zena zen, Melillara borrokatzera nor zegoen derrigortuta joatera. Printzipioz guztiak, ez? Pertsona gizon guztiak, baina aberatsak zirenek ordaindu zezaketen ez joateko. Eta orduan, beti bezala, langileria eta jende pobrea zen joan behar izaten zena bertara. Eta egoera horretaz naskatuta zeudenez, altxatu egin ziren, elizak erra zituzten, eta gobernuaren partetik errepresioa oso bortitza izan zen, hemen ikustezakegu adibidez, Frances Ferrer, irakasle anarkista, nola exekutatua izan zen. 2000 atxilotutik gora egon ziren, 80 hildako, eta esan bezala errepresio bortitza izan zen. Honek Mauraren gobernua erortzea eragin zuen, eta polarizazioa handitu egin zen, arte haustura bat egon zen, esango dugu, aberats eta pobren artean, ez? Burgesiaren eta langileriaren artean alegia. Eta azkenik ditugu 1917ko krisialdiak. Eta eukiko dugu krisialdi militar bat, alde batetik, militarrek eskaera batzuk zituzten, ez zuten ofizial kopurua murrizterik, gero ez zuten onartzen maila igotzeko eredua, zergatik kolonietan zeuden militarrak askoz ere azkarrago igotzen zirelako karguz, eta antzinatasuna ezen kontuan hartzen. Eta soldata igoera ere eskatzen zuten.
gobernuan zegoen datok, beldurra izan zuen, altxatuko ziren militarrak bere aurka eta armadaren 18ko legea onartu behar izan zuen. Baita ere, krisialdi politiko bat egon zen. Datok, prentsan zentsura ezarri zuelako eta Madrileko gorteak itxi zituelako. Orduan, nazionalista katalanek egin zuten deia Bartzelonako parlamentuan elkartzearena, baina deia hau esen oso arrakastatsua izan eta parlamentarien 10% bildu zen bertan. Gainera, datok biltzarra desegin egin zuen eta antolatzaileen aurkako errepresioa martxan jarri zuen. Eta azkenik gizarte krisialdia daukagu. Nola UGT eta CNTek greba orokorrak deitu zituzten, langile mugimenduaren egoera kaskarragatik eta arrakasta handia izan zuen greba orokorronek bai Madrilen, Katalunian, Asturiasen eta Euskal Herrian ere. Baina errepresioa oso bortitza izan zen, 71 pertsona hil zituzten, 100 zauritu, 2000 atxilotu ere. Eta honek ze ondorio izan zituen. Alde batetik langile mugimenduak eta sindikatuek indarra hartu zuten eta gogor egin zuten injustizien aurka. Beste alde batetik, lehenengo mundu gerraren testuinguru honetan, naiz eta hasiera batean hazkundea egon zen, gero krisi ekonomikoa etorri zen eta honek krisi soziala areagotu egin zuen. Gero ez dugu ahaztu behar, gertatu zela 1921 urtean anualeko porrota, non 12.000 espainol hil egin ziren, eta honek ere gobernuan eragingo zuen. Eta krisi aldi honen erdian, Miguel Primo de Riverak estatu kolpe bat eman zuen eta diktadura bat ezarri zuen.